Beste modu bat OneDrive-en sartzeko, bai? Eta ez hori bakarrik, Office 365 bidez eskuragarri dauzkagun aplikazio guztietan sartzeko Windowsen aplikazio bat erabiltzea da, bai? Horrek asko errazten du bidea. Aplikazio hori Posta izeneko aplikazioa da, bai? Horretarako opari eman eta ingo dugun lehenengo gauza izango da Posta ipini eta ez gera sartuko, bai? Sartu aurretik ainguratu atazabarran sakatu eta hortik aurrera gure saioa ez azten egun bakoitzean hementxe izango dugu, bai? Bueno, egingo dugun lehenengo gauza izango da aplikazio hau konfiguratu, bai? Horretarako beharrezko da irakasle.eus kontua. Sakatu eta hemen ipini beharko dut nire irakasle.euseko helbidea, bai? Apur bat itxaron beharko dut lehenengo aldian konfiguratzeko. Ari da. Bai? Eta, bueno, hause da daukadan itxura, bai? Ezer egiten ez badut, bai? Lehenengo aukera nago. Alegia, nire irakasle.euseko Outlookean izango ditudan mezuak hemen zuzenean ikus ditzaket, bai? Hau da nire kontua, irakasle.eus eta sarrera kontzia, bai? Ez da zertan nabigatzailean bidez nire kontuan sartu beharrik, bai? Aukera hori hemen goian dago. Eta orain kasu ingo diogu hemengo zutabeari, bai? Bale. Bigarren aukera egutegiarena da, bai? Eta hemen hainbat, bueno, agenda moduko bat eraman dezaket, bai? Beste aukera bat jendea izenekoa da. Eta jendeak ematen didan aukera da nire kontaktuak bilatzen. Gure kasuan, bai? Irale Donostia, bai? 0 bat 2 2 3 kode dun irakastegia da, ikastetxea, bai? Eta ze irakasle ari garan begiratzeko, bueno, nahikoa litzateke hemen, eta hemen dauzkat irakasle guztien izen abizenak eta haien irakasle.euseko helbidea, bai? Beste aukera bat da taldeak sortzea, alegia nire kontaktuekin taldeak sortu ditzakez, bileretarako, koordinaziorako, eta bar, bai? Hurrengo aukera, txudu, bai? Alegia nire zereginak antolatzeko balio dezake. Baina, gatozen bideoaren arira, eta hori da garrantzitsuena, momentu honetan, nire OneDrive-ean aritzeko aukera ere ematen dit, bai? Hor sakatu, nire fitxategiaken sakatu, eta hemen dauzkat nire karpeta guztiak, bai? OneDrive Google Drive-en parekoa da, bai? Eta balio du, gordailu moduan, bai? Kasu honetan, tera bateko edukiera du. Eta balio du esandako moduan, egin gordailu moduan, eta gauzak partekatu alizateko. Alegia dokumentu beraren gainean lan egin alizateko. Bai? Bale, nola erabiltzen dut hau? Bueno, garrantzitsua da internetera konektatuta eukitzea, bai? Baina demagun dokumentu bat dudala, bai? Horentxe sortuko dut, Eta dokumentu hau, bai? Gainean gorde beti zela. Bai? Bale. Eta mai gainean dakat, bale? Orduan, programa hau instalatuta dudan ordenagailu guztietan eskuragarri eduki nahi baldin badut dokumentu hau, edo norbaitekin partekatu nahi baldin badut, nahikoa da hau egitea. Arrastaka hona ekarri,
pixkatxo bat itxoin, bai? Ahi da, bale? Bale, nun zaude? Bai, hemen gora juntzait, bale? Orduan, dokumentu hori hor dakat, bai? Eta, ba, partekatu dezaket, nahi dudanarekin, bai, interneten sartu aurretik, kopiatu dezaket esteka eta partekatu, bidali dezaket, bai? Google Drive-en egiten den gauza bera, bai? Eta gainera, ematen dit aukera, irikitzeko, bai arakatzailean, alegia Office 365-eko Word murriztu horrekin, edo ordenagailuan dauzkadan aplikazioen bidez, alegia betiko Worden bidez, bai? Eta hori egingo dut, bai? Izan ere, baliabide gehiago eta aukera gehiago ematen ditu, bai? Horretarako, esandakoa errepikatuko dut, bai? Puntutxoen gainean sakatu, irekira joan, eta ireki arakatzailean ez, ireki aplikazioan egingo dut, bai? Eta hemen ematen dit ordenagailu honetan daude LibreOffice eta Word, bai? Orduan, bitako bat aukeratuko dut, kasu honetan Word aukeratuko dut, beti, horrekin zabaltzeko esango diot, bai, eta zuzenean zabaltzen dit, bai? Hemen egin ditzaket, nahi ditudan aldaketak, eta gorda esakatzen badet, automatikoki, ja, itxi dezaket, bai? Automatikoki, hemen gordetzen dizkit, bai? Bai? Ez dut ibili behar, ez arrastakara ematen ez zer. Behin hemen dagoenian, honen gainean egin dezaket lan. Bai nik, eta norbaitekin partekatu baldin badet, ark ere bai, bai? Nik uste dut oso, zera, aplikazio baliagarria dela eta gure lana nolabait zentralizatu iten duela, bai? Bueno, espero dut gustoko izatea bideo bat eta baliagarria, bale? Venga, beste bat arte.